Kaixo guztioi eta ongi etorri Prentsa Zuzenean programara. Zapatuan Prentsako inauteri tematikoak ospatiko dira eta horregatik gaur antolatzaileekin hitz egiteko aukera izango dugu. Jai batxordetik Idoia daukagu, kuadrien batxordetik Aida eta Prentsako Institutotik Maria eta Inigo etorri dira. Urtero bezala Prentsako inauteriak tematikoak dira, zein da aurtengo gaia eta nola aukeratu duzu gai hau? Bueno, hauek izango dira 12. Inauteri tematikoak, Prentzien egongo dienak. Eta, ba, bueno, antolakuntza elkar banatu dugu, bai, ez? Bai, azkenean Gaztetxean bildu ginen, Gazte Asamblada, kuadrilla asamblada eta jai batzordea. Eta guztion artean erabaki genuen, ez? Bai. Baita, bai data eta bai gaia. Bueno, gaia. Dala telebista mundua. Bai, telebista mundua. Aurtengo tematika, telebista mundua. Neko irekia. Bai, oso irekia. Bai. Eta saldu aldi guzu pixka bat nola izango den egitaragua? Bueno, egitaragua ala nola ba, goiz-goizetik hasiko gara, umeentzako, 11:00 hasiko da umeentzako aurparke batekin. Eta berton baita ere institutuko bagazteak izango dute azokatxo bat ba, hortze saltzeko beraien gauzak. Gero ordu batan izango ditugu torraden aurkezpena, ba, bueno, urtero bezala daukagulako tostada lehiaketa, baietz. Eta aurkezpena ordu batetatik eta ordu batak terdiak arte izango da. Aurre parkea ordu biterdiak arte eta bueno, erdikaldean edo gazteria hasiko da Eleizen parantzatik hasiko dira trikipoteo batekin edo poteo bai. Musikal batekin. Trikipoteo. Trikipoteo. Ta, bueno, gero hirurak edo hiru terditan, baskaria, gazte baskaria eta hortze bai institutuko jendea saiatu egin da baskaria egiten. Eta beraiek antolatu egin dute, baietz? Bai. Bai. Tostadak, engoizean aurkeztutako tostadak, gazteriarentzako postre bezala erabiliko ditugu, dastatu ondoren, epaimaiak Bilbotik etorriko diez, eta dastatu ondoren, ba, gazteriaren baskariarentzako ba, postrea izango da. Arratzaldean, 6:00 danak bai gazteak ez garenak eta umekeria Leizen parantzan bilduko gara eta hasiko gara ba bueno pixkat kalejira batekin, musika kalejira batekin alde zaharretatik eta gero herriberatik frontoiraino. Lehenengo gauza frontoian torraden sari banaketekin hasiko gara, gero umen jaia, segidan gazteriaren jaiarekin herriberatik eta gaztetzeraino arratsaldean zehar egingo dute eta 9:00 eta bueno, gure aldean herriberatik eta Suzko Zezena izango dugu jaibukaera. Bueno, jaibukaera gau-gau ordu txikitan izango da gaztetzean, ezta? Bai. Hori izango da, saiatuko gara, egitaragua ba, betetzen, eta lanola denontzat tartetxo bat izaten. Bai, eta bueno, jai batxordeak eta kuadrian batxordeak, bueno, Prentsean antolatzen diren jaien antolaketan edo ibiltzen zarete, nola izaten da elkarlana? Ba, nik uste oso ondo moldatzen garela, orain dela gutxi hasi gara, ez? Urte honetan hasi garelako bi pertsona, ni eta beste lagun bat jai batzordean eta kuadria batzordean gauz be, orduan ba, erraz egiten zaigu adostea gauzak eta bat. Eta nik uste oso ondo, ez? Egin bai. Dugu laurain arte. Nik uste baietz, azkenean jai batzordea bilera ireki bat da. Guztiak parte har dezaketen bilera batean, bere ideiak eman dezaketenak edo hautatu egin ditzakegunak gauzak. Orduan azkenean, ba bueno, kuadrien batzordetik etorri egin zienean eta esan zigutenean nahi zutela parte hartzea, ba bueno, azkenean
osea, musuka beraiekin, ez da? Guretzako lan egitea guztientzako, bai da gazteria, umekeria eta adin guztietako pertsonekin lan egitea oso garrantzitsua da. Orduan, beraiei eskerrak eman behar dizkiogu bere. Guztiei, eh? Baina azkenean kuadrien batzordea barruan izatea eta beraien iritziak zeintzu dira, beraien nahiak jakitea eta adostea gauzak oso garrantzitsua da. Bueno, eta Idoiak esan duen moduan, aurten Gazte Bazkaria institutuko ikasleen esku etorriko da, ez? Edo antolaketa zuen esku etorriko da. Nola izan da antolaketa eta zertarako erabiliko da dirua? Ba ikasbidaiarako ez geneukan ez, ba, diru guztia itxegin genuen, ba, ezakit, tranparekin eta horrela. Eta pues, pentsatu genuen Herri Bazkaria egitea eta ateratako dirua ikasbidaiarako joatea. Eta gero ere, Herri Bazkaria baino lehen, antolatuko dugu bigarren eskuko azoka bat, eta gero arratsaldean txokolatada bat, eta hor jendea, oza, jarriko dugu kutxa batzuk, non jendea, ba... Borondatezko, bai, diru jartzea. Diru bat jartzea da horrela, eta ere Bazkaria antolatzen, bueno, antolatzen, edo laguntzen dugu, urrengo urtean, ba, jango diren ikasleak, haiei ibilbidea zabaltzeko edo oza, gauzak errazago usteko. Bai, eta bueno, azkenik ze mezu luzatu nahi duzu herritarrei ba ekimenetan parte hartzeko eta bueno, gure inauterietan parte hartzeko. Ba, nik uste inauteriak ta bestelako edozein jai guztiontzat egiten den zeo zer da, guztiok egoten gara jaietan parte hartu edo ez egiten jaia. Eta ez dakit jende gehiago parte hartuko baluk, ba azkenean iritzi edo gehiago entzungo genituzke eta nik uste hori dela super garrantzitsu. Bai. Neri, nik zemezu, igaz oso egun polita pasa egin gendun, guztientzako tartetxo bat izan gendula, eta hori izan dadila aurtengo inauterietako helburua. Baietz, denak ondo atontzea, denok ondo egotea, ondo pasatu, errespetuz egotea guztientzako jaixetan, eta urrengo urterako berriro berbera prestatzea edo antzeko gauza batzu bat, baina guztientzako inauteriak errespetoz desfrutatzeko. Hori garrantzitsuna. Bai, egia da azkenean egun garrantzitsua dela herrian, eta orduan ba gogoratu urrengo zapatuan inauteri tematikoak izango direla plentxean, orduan eskerrik asko etortzeagatik. Zuei. Ba, zuei. Eskerrik asko zuei, eta ba, tematika oso garrantzitsua da, baietz. Tematika da telebista. Bai. Eta luzatzen dotzu egu gonbidapena zuek baita ere berton parte hartzea. Baietz, azkenean zuek ez dakit zenbat urte dara matzazuten plentzia telebistarekin, zuek ez, baina aurreko jendea bere bai. Orduan, beraiei, Plentzia Telebistako kideak izandako guztiei, baita ere, gonbidapena, ba, inauteri hauetan, parte hartzeko PTB bezala, eta guztiok adostea zeo zer, aurten inauteri tematika hauek telebista irekia izandak izaten. Bai, urtero bezala negongo gara, grabatzen, eta, bueno, parte hartzen, seguro. Ba, mi esker zuei.